Arratsalde on danoi, eta hasiera emango show gaurko udal osoaren ohiko bilkurai. Lehenik eta behin ongi etorrixe eman Darali elkarteko kidiei, gero hemen daukeun puntu batin beak hitze behasegitze emango showlako, eta betiko kazeta seire bai, hoxoi bakarrik ez txo emango. Zingo beak gaurko eguneko lan zerrendikin, eta lehenengo puntun daukeuna da, aurreko bilkurako aktaren onespena ala badogukio. Daukeu, urrixen, 10 aktie daukeu, lehengoieko plenun, bertan bera utzi gendun, tartin akats batzuk zeudelako, eta, oin bialdu da berriz, ez dakit zoz ezateko daukezuten, aktiei buruz, Igor, Itziar eta Nagore faltazien, batzorde, udal osoko bilkura hartan, eta, bozketa jarriko dugu, bale? Aldeko bozkak, bertan geudenok, hau batez onartute, Igor, Itziar eta Nagorek aztentzizue etzeudelako bertan. Biharrengo puntue, 2008 ekitaldirako udal alaudi planaren onespena. Badieia urte batzuk, urtinazieran behintzet, urteko araudi plana onartze deula, lege batek behartze gaitu udalak araudi plana aitea, eta beti ezatetan bezala araudi plan honek jasotzeuna da urte hontan ze ordenantza eo ze reglamento berri eteko asmue da hon, eo lehen daudenak zein aldatzie espero dan. Urtero uste errepikatzetela honek ez du nahi esan derri horrein berdinik, baizik eta hauek eteko asmue da hola. Geuren ase, bertanak etea aiatzegean, baina azkeneko urtetako esperientzisek ikusiten normalin nahiko nekez aiatzegea danak etea. Eta, gaur dakearkiun, 2008ako dakarkiun ordenantzan zerrendia izango litzeke idazkaritza sailetik azokan erabilerako udal ordenantzan aldaketi aurre ikustea, baite Azkoitiko udaleko lanpostuak aldi baterako betetzeko kudeak eta irizpideak hau berrixe ekie, lanpoltza batzuk sortzeko nahi da, horko araudi bat sortzie. Besti Azkoitiko udalaren jardunbide araudia, hori aldatzien nahiko genduke, nahiko zaharkitute dao, eta legealdetik eta egunera uberra daukela ikuste du. Eta azkena idazkaritzakue udaleko batzar areto nagusia, Intxausti Jauregia eta San Martineko ondaregunean eskontzeko erabiltzeko araudia. Hau batzordin komentau gendun bezala, dakizuten bezala, oindala pare bat azte ertentzun notizisek, bake paitegisei eskontzeko almena kendu indisobe, eta horrek ikuste deu, guk oinarte gure ordenantzatan, larun batetan bakarrik eskontzeko aukerie jartze deu, eta ikusite lehen aztin zier bakei paitegisen eskontzeko aukerie zeuela, oin herritarrak aukera horri gabe geldiudie, bada beze aukera badala notarire jutie, baina iruitzezikun udalak zerbitzu hori erabatea obestea behintzet modifika uberraz aukela eta horratiz hartu deu ordenantza horren aldaketie. Ogasun zailien, urteroko bisek, eta hau bai egizizan beti betetzekeunak, diela 2008ko ordenantza fiskalak aldatzie, eta Zubiaurre Elkargune Institutoko kultur, kirol eta izi ekipamenduan eta ugarte igaran estaligabeko igerilekuetan eskaintzen diren zerbitzuen izaera publiko ez tributarioko ondare prestazio arautzen duen udal ordenantza. Hauek urtero zaxatzea behintzet aldatzen. Gizarte ongizate zailetik, alde batetik daukeu larrialdi laguntza teknikuk emateko araudixe aldatzien nahi da, eta baite desgaitasuna duten pertsonentzako aparkate txartela arautzen duena, bisek aldatzi izango litzeke. Hirigintza zailin, dauzkeu bide publikun terrazak eta mase jartzeko udel ordenantza arautzaile baite aldatzie, zirkulaziorako egokiak diren lur eta bide publikoetako erabilerak trafikoa ibilgailuen zirkulazioa eta bide seguritateari buruzko udal ordenantzare aldatzie, udalarenak diren bide edo basopisten erabilera berezia berrixe izango litzeke, hau azkeneko urtitan jartzen nahi gea, baina beti lehen ezate deu udalan bide publikun inventaxu egin berra daola, gero ordenantza hau martxan jarri alizeteko, eta gaigean 2008 inventaxo hori martxan jartzeko behintzet. Eta azkena, hirigintzako izango litzeke Azkoitiko hirigune historiko birgaitzeko plan berezia, pertsa ezela zautzeana, horren aldaketi ere nahiko genuke martxan jartzia. Udaltzaingo zailetik, Azkoitiko udalerriko mugikortasunari buruzko ordenantza, araupeko aparkamendurako
otau eta oinezkoentzako gunetan ibilgailuak zirkulatu eta geratzeko arauek, hori aldaketa bat aurre ikuste dugu, batiz bat alde zarrekue, behin baino gesotan esan dugu, pibotik kendu alde zarrea sartzeko eta kamarak jarrike daude, baina, kamaran bidez nahi dela kontrolaiki, orduan, hortako ordenantza baldau erra da. Eta gero Azkoitia Lantzenek, bi dirulaguntza, dirulaguntza lerro dauzke, alokairu soziala sustatzeko dirulaguntzak, eta horire aldatzien nahiko genduke, eta Azkoitiko herrian etxe bizitzak alokatzeko dirulaguntzak ematea arautuko dituzten oinarrien aldaketa baite. Eta Euskara Sailei dago kixoneze, Azkoitiko udalaren jardunbide araudiaren hizkuntza normalizazioari buruzko 6. titulue aldatzie. Hau lehen idazkaritzan esan detan bezala, Azkoitiko udalaren jardunbide araudixe badaukeu aspaldikue, eta horren barrun dao sartute hizkuntza normalizazioi buruzko, eta hor ikustea baite, 2005 onartu zen araudi hori, eta arrazkeotik lege desente gerten debe, eta hoxe danak egokitzie berrezko ikuste deula. Beraz, irizpenea jartze deuna da, 2005ko udal araudi plana onartzie, aurrez aipauteko aldaketa eta berri ordenantza o araudi aldaketa eta berri hoxekin, eta aipauteko planan onarpena udal web horrixen eta gardentasun atarixen erakuzgai jartzia. Orduan, Janire? Urteko araudi planak urtean zehar garatu, aldatu edo berrikusiko diren ordenantzak planifikatzeko balio du. Aurten 16 aldaketa edo araudi berri egitea proposatzen zaigu. Honek ez du esan nahi denak egingo direnik, baina PSE-ko udal taldetik ahalik eta gehienak egitea eskatzen du. Eskerrik asko, Janire. Jose Joaquin? Araudi plana hain beharra daola lehik esateu, baina bertan hartzean dana etxeko derriortasuni ez dago. Dana dela, zehozatik hartzeie, araudi, ordenantza, diru laguntze berrixe egin beharra, lehendi dauren beste batzun aldaketa eguneraketak. Guk hemen idatzitxe daudena egon hartzeko ez daukegu, inongo eragozpenik, eta idatzitxe dauden geixena irtebide egoki bat emateko gaigean. Eskerrik asko, Jose Joaquin, Asier, bai? Udal araudi planana batzorretatik pasa da, aztertu dugu, eta gu bai esku dute dugu, eta ez dago ezer gehiago komentatzeko. Eskerrik asko, Asier, beraz, bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak? Hau batez, onartuta. Hirugarrengo puntu daukeu, Euskal Autonomia Erkidegoko Polizia kidegoetako agenteen kategorian sartzeko 6. hautaketa prozesu bateratuaren kudeaketa materialaren gomendioa polizia eta larrialdietako Euskal Akademiari emateko hitzarmenaren onespena. Pentsatzet puntu honek ekarriko ula zertan itzeine. Esango deu, Azkoitiko udalak hau 3. aldixe izango litzeke agentin plazak betetzeko arkautekin kudeaketa gomendixue sinatze deula. 2019 eta 2020 utzik zauden plazak arkautekin betetzen zasau ginen. Orduan, oindala, atzo 15, lehenengo batzordie egin gendunin antolakuntzakue, esan gendun gure asmo ezala, berrize, agente plaza bat utzik zauela, aurrekontukin batea eta langileen lanpostun zerrendie onartu zamezela, utzik zauen plaza hori arkautekin kudeaketa komendixo bidez betetzeko asmo ezauela. Hori zentzan oindala 3 ostegun, esango du. Eta lenguaztin, irizpena tokatze zanekie, eta lenguaztin, irizpinea jungineneako, ordureko bazte azkenin saltauzun medixotan, Aspeti, Zumai eta Getarik kudeaketa komendixo bat ingo zebela eta prozesue behosek ingo zebela. Batzordin gaxe itzein gendun, informazio gesegirik ez geukenun, medixotan asaldu zanetiken aparte, nola jungo zan prozesu hori, eta, erabaki genuen irizpena eman ingo ginola zea horri. Irizpen horri, behintzet, aurrea zeiuko genula eta plenoa sartuko gendula. Ostegunien irizpena eman ginon, eta naiz eta Azkoitia bai azteniu eta EH Bildure azteniu, aldeko bozka gertentzun, eta plenoko gaizerrendan sartzeko asmo ezauen.
Ostirelien, deialdixe inbertzan plenokue, eta plenoko deialdixe, normalien, egixe da, askotan jasotzeala, ostireletan berandu, plenoko deialdixe, berandu, esangot, iruterdi, laurek, inguru hortan jasotzeala, askotan mozixuk baldima daude, igual ostirel goize arte, ez deulako mozixo horri zarreri ematen, eta beste batzutan, bezperan emandako irizpenak aiketa ondo jarri arte, luzaitealako deialdi hori bialtzie. Baina, bai izen zan, ostireleko, sorpresieo, EH Bilduk aurkeztu zula proposamen bat, punto honi zegokixona. Proposamen hori jaso gendun, registrotiken ordu bat aterdixe, ordu bisek aldin zartu zen, registrun, eta zerrein proposamen horrekin. Orduan, esan eta mezela, ostirela eguardiko ordu bisek zian, proposamena hartu gendun, itzeinun, azierrekin, otzin inizon, eta despatxoa ekarri nun, eta esan nizon, baietz, registrotik enze zartu berdan, da ze zartu berreztan, bakoitzek ikusteu, hor ez daukau zeiteik ezerre. Baina, berandu zala, proposamen hori hartu arren, ikusiko gendula, zerrein, aztertu inberko gendula, eta abar. Orduan, ostirelin, olako proposamen bat gai ordenan sartzie, edozein puntu gai ordenan sartzie alkatin eskumena da, eta ostirelin bertan erabakinun, proposamen hori gai ordenan ez nula sartuko. Arrazoie, ez da txosten juridikuk jartzeuna, gaur emailez bialdu dezuna, porque txosten juridikue nik azteleni zirriborro bat eukinun, baina atzoko ize arte zinaute txosten juridiku ez nun euki. Eta gai ordenan ez sartzieia ostirelin erabakit ezauen. Arrazoia izen zan, idazkaritzako teknikukine aztertu gendula eintzan proposamen hori, eta nahiko arrisku ikuste gendula horrek gertetzen bazune nundik hasi behar gendun espediente hori. Proposamen olako bat, espedientien normalin idazkaritzatik aztea, eta ez gendun ikusten plenuk hartuteko olako erabaki batetiken nola espediente bat montauleik ezan, uezleik ezan montau. Egixe da, kudeaketa honen berri, nike prentzatik eukinula, proposamena eindezutenak, txosten juridikun jartzeun bezala, txosten juridikue gaur goizin bialdu zatzute alderdi danoi, kudeaketa gomendixu falta du, etzauken, kudeaketa gomendixo bat atzetik erantxike, jartzezun, proposamenin erazkinin asaltzean bezala, baino erazkin hori etzeuen. Eta nik ustet proposamen hori pixket presatik eindeku dala. Kontu neukite, zeueke aztazken ostegunien notizisek zaltauzunin enterau zinetela aspetiko tema, aspetiko gai hortaz, eta nola plenoko deialdixe, ja ostirelin inberdan, egixe zan, etzagun duten denbora asko. Baina ezki proposamenak formazko akatxe pilu dauzke. Porque ikustea dala udaletxeko irizpenan aldaketa bat intentau daikie, arkaute jartzen lekun zumaxe jarrike, baina, klaro, arkautere hondik azaldu itea. Eta 6. deialdire guzelare azaldu itea. Eta idazkasen aldeko txostena daukela esatezute, eta eraskine daola, eta eraskinik etzauen, idazkasek zuen proposamen horri txostenik orduan etiek ezauken. Orduan, ulertzet zeintzan zuen intentzisue. Dala, arkautea ez jun, eta aspetire, o zumaire, kudaketa gomendizue, zumasekin ekie. Baina irutzezat, formie, egokine ez dala izen kasu hontan. Eta egokixe ez nulako ikusi, gai ordenan ez nun sartu. Horrek ez du ukatzen, gaur, gai hontaz, ez da bai die, ezin leikelik iriki leike, neuk iriki deteta. Porque irutzezat, kontestun jarri inberko gendukela. Orduan, batzordin esan nun bezala, gexei jakiteke eta galdera zuzena eintzin Jose Joakineke batzordin, horren berririk, onik horren deirik eukian nun, danik esan nizon, ez, guri inork ez gaitula kudeaketa gomendixo horta gonbidau.
Egixe da, ostirelin, pleno deialdixe einaurretik eta erabaki aurretik zein gonun, bai Aspetiko alkatikin eta bai Zumaiko alkatikin telefonoz neukitzein nula. Aspetikuei galdetu nisola, kudeaketa gomendixoik ozertzan plenoa eman zebela, behitzekotan geldiu ziten, ondiken ez dauket, gaur jasodet, zuk bialdu dezulako, eta nahi dut pentsatzie hori Aspetiko udaletik atea dezula. Eta hor badao ja, kudeaketa gomendixue, badao hitzarmen bat, otsailak 28ko fetxie daukena, nahi dut pentsatzie bier zinauko bela Aspetiko eta Zumaiko udalak, eta badao batzordiei etxezakon proposamen bate. Orduan, presak izango zin, ez dakit, baina formaz akatsak zauzkela iruitute horretxatik ez sartu. Eta batzordin ezanun bezala, iruitze ziten, momentu hontan, guk agente plaza hau, 6. kudeaketa honta jungo ginela, idazkaritzatiken, oinarte indeun bezala, azkeneko bisekin diteun bezala, beti esan deulako, olako prozesu bat, gure tamainoko udaletxiketik lanketa hundixe suposatzeula, eta baliabidi jartzen baldi maizku, beste batek, kasu hontan, Aspetikuk eta Getarixek egin debenake, más o menos guk etxe deun berdina eki da, porque Zumasek egin berdu prozesue, eta Askotiko udalai ez lixoke horrek ezerre supozauko. Baina Zumaiko udaletxekin naiz eta telefono zitzeinik alkatikin, etzina segurau posible izango zan, oetzan izango guara lotzie, etzina segurau, konsultau berko zula, kexustixot itzein, eta jakin gabe, prozesue nola izangoan, kudeaketa gomendixo hori ikusi gabe, ez ziten iruditzen formizanik, eta horratiken batzordin esan genuen bezala, oingoatik berrize 6. horta arkautea jutie, eta urrungotako, ikusiko dugu urrungo agente plaza utz bat baldi mauke deu, egin berdeun beste herrixekin batea, oin berdeun geu bakarrik. Porque 2016-rin, batzordin esanun bezala, geukein gendun prozesue. Eta udaletxe honek, badak izema kostauzan prozesu hori itie eta prozesu hori bukatzie. Garai hartan, 4 plaza atazitun udaletxik lehiaketa esango dugu. 4tik, gaur egunin 3 junde daude. Izendau ingenitun, eta batzu gaina praktiketan zaudelareia juneintzien. Orduan, bakarra gelditzea, prozesu hartan hautatue izentzana, o gaintituzun asetakue. Beraz, geuketik ez duain beste lanpoltzaike etzikun geldiu, berrize tireina lizeteko prozesu hartatik, orduan, geuketik ez duain beste garantizatzen hemen gelduko zaizkunik. 2019 lehenengo aldiz junginen arkautea, eta 2019 arkautea junginenin beste 3 plaza ezkauen itun. Gaur da eune, bakarra daukeula hortikene. Beste bisek falta die. Orduan, ez du nahi ezan, ez da arkautekin eindere estabilidadi eukileikenik. Baina 2020 beste 3 plaza eman genitun arkauteko deialdire. Eta momentuz, 3rek amentxe lan indauzkau. Egixe da, ez dila Gipuzkoarrak eta ez dila amen gertukuk. Baina, amentxe dauzkau. Badakit eta konstiente naiz, hauetako batek amen ingurun gelditzeko eta bere bizi proiektue amen ingurun jarri dula. Orduan, beste eredu bat, egin leikela, herri desberdin, geuk bakarrikin berrin beste herri batzukin batea inde, bai, posible da, ekie. Eta zan genuen, urrungo bateako igual aztertzeko moruko gai bat izen leikela. Baina momentuz ikusike oinarte arkautekin itzeinde eta arkaute beharek esan ziulako, kudeak eta gomendixue, otsaileko plenotik omenizikula pasatzie 6. deialdi horta junalizeteko, puntu hau gelditzea bozkatzeko, eta bestie ez danez hartu, ezin da bozkau. Orduan, hola da. Orduan, irizpenak jartzeuna kontu neukite, pixketitzez zan detena, teknologitxe. Arkautekin sinatzean, kudeak eta gomendixun bertan dao, irizpenin bertan dao, eta orduan, gure plaza hori libre da ona, arkauten bidez 6. hautaketa deialdire jutie da, dakarreuna,
eta kudaketa gomendixo hori, alkatie almentzie kudaketa gomendixo hori zehaiteko, sinatzeko, eta Polizia eta Larrialdietako Euskal Akademiai jakinaraztia izango litzeke 3. puntue daukena. Eta orduan, honen ingurun pentsatzet nahiko zutela zoz ezati eta janire? Bai. Sozialistontzat, herritarren ongizatea eta segurtasuna lehentasun eztabaida ezina da. Pertsonen eskubideak haien bermeari lotuta daude, eta horietako bat segurtasuna da. Horregatik, gainerakoen maila bereko zerbitzu publiko gisa sortutako segurtasunaren aldeko apustua egiten dugu. Bitarteko moderno eta nahikoak dituena, arlo gatazkatsuenetan indargarri egokiak dituena, eta zerbitzari publikoek merezi duten begirune eta prestigioa duena. Gure ustez, gaizkigoaz, polizia eredu bat eraiki nahi bada alderdi politikoak aurrez aurre jartzen saiatuz. Edozein hobekuntza egiteko beharrezkoa da gaia despolitizatzea, eta ertzaintzaren edo udaltzaingoaren edozein tresna politiko saiestea. Hori bai da agertzen hasi den arriskua. Beraz, edozein polizia eredu zehazteko elkarrizketa zabala behar da, alderdien arteko konfrontazioetara mugatzen ez dena. Eta eztabaida horretan, adituak, polizia sindikatuak eta gizarte ordezkariek sartu behar dira, herritarren kezkei eta segurtasun beharrei helduz. Eta horri buruzko eztabaida serio bat nahi badugu, horretarako bideak badaude. Guk hurbiltasunezko polizia eredu baten aldeko apustua egiten dugu, profesionalen eskutik eraikia. Eta hurbiltasun eredu bat ezin da nahaztu poliziek beraiei edo beste herritar batzuen aurkako erasoei aurre egiteko ekipamendurik ez izatearekin, ez da unitate jakin batzuekin amaitzearekin ere. Amaitzeko esan, jakin berri dugula, Eusko Jaurlaritzak eta Eudelek hitzarmen berri bat sinatuko dutela polizien lankidetza eta koordinazioa indartzeko. Elkarlan handiagoa bermatuz. Eta alde bozkauko duela puntuan. Eskerrik asko janire, Jose Joaquin? Bai, gu 2019 horia esaten arkauteko hautaketa prozesuk akatza dauzkela, da, Merixu plazatan eta batipat interinotan movimentu handixe da, hola, eta euskerikine askok zailtasun handixe dauzkela. Oin provintziko hiru herri batu die, Azpetxixe, Zumaixe eta Getarixe, prozesu berri bat martxan jartzeko. Arkauteko prozesui beste alternatiba bat eman lehixokeula erakusteiu honek eta gertutik jarraitu berrekue dala irutzezako. Dana dala, guk Azkotxixen oin behar deun Merixu plaza hau Zumaire eskau alizeteko gaur egun oindik prozesu berria hontan utzunea ondixe ikustetio, eta teknikoki oindik ez dugu garaute ikusten. Eta bestalde, arkauteko prozesuei oin ezpaixo baietza ematen berriz, kanpun geldiko gea. Hori horrela, Merixu plaza hori betetzi nahi baldimadeu, gaur egun bermedan eskaintzen izkiun prozesun izena mati erabaki deu, hori bai, hortako beharrezkudan baiezko bakarrakin eta bi abstentzio kritikokin. Eskerrik asko, Jose Joaquin. Asier? Bai. Guk ostiralin lehengo azteko notizien ostin eta pixket informazio beto enterauta, eta ostegunin antolaketa batzordin esan genuen informau hala sartuko genula eta plenoa ekarriko genula. Sarrera bat ingenun eta 2 puntukin zehaintzan, lehena eskatzezan gaixe tratatzeko, gai ordenin bertan, etzan zehain, baina denboran eta forman nik uste zuzen sartu zala, txosten juridiku bialdu duzu, baina izan ditutzen gauzek ez dira txosten juridiko hortan nahi pau, guizeko zean. Baina, ez nahiz hasiko txosten juridiku baloratzen, eta ez da indako lan hausitan ipiniko. Bakarriken esan, tokiko gobernu batzordin guk ez genuen inongo oztopo ipini, bai esku eman genuen udaltzaingoen prozesua irikitzina, baina aldi berin bai ikuste dula Zumaiko prozesue baita ere, garanti guztixe dauzkela baita ere, oso ondo aztertu dalako, eta bai ondarru eta markinaxe meinen azizanakin eta han ipini din oztopukin gauzasko ikasi dila, eta gomendiuke de hecho ondarruko plenun etzin pasau eta hori izentzen argudio bat atzea botatzeko erabilizana, orduan gomendioek dana pasau dira,
Egixe da, ostiraleko zan gomendioak ez nitula sartu, ondik ez neuzkelako, baina gaur guizin dano dazketzute gomendio, orduan ez dut uste txosten juridiko hortan oinarrituteko arrazoi juridiko tekniko bat izen berko lukenik gai orden ontatik ateatzeko. Dana dela ahalmena udal alkati dauke eta alkatik erabakitzeu, baina bai proposan nahi genuen gaur momentu ontamintzet gai hau ikusite bi eredu daudela mai gainen ustia eta aurrera erabakitzia. Hori lehenengo proposamen eskairi egin nahi genuna. Bueno, txosten juridikuek nik ustet, eta, bueno, unai hemen dau, txosten juridikue zineuduna, jartzeula besteak beste. Osea, ez ginu zen nahi hor dauden akats danai detaile batein. Garrantzintxuna iruitzezikuna zen, kudeaketa gomendixo bat zinauer baldima, kudeaketa gomendixo horrek eon inbertzula. Hori lehenengotaku ebeintzet. Eta etzauen, baina ostirelin etzeuen, baina ezke gaur, ja, berandu da, azier... Ostireli txosten juridikoik etzaun. Baina ezke, ostirelin esan dut, nik txosten juridiko hartu nula erabakixe, ikusten nulako, akatsa zauzkelako, gomendixok faltazilako, eta ostirela zolako gaizerrendan sartzeko eune. Eta horretxatik erabaki nun. Orduan, txosten juridikue ostirelin bertan ezkaun nun. Eta aztelen zirriborro bat eukinun, eta azte hartin goizin zinaute jaso nun. Zuei gaur bi alduzatzute. Atzore Gasteizen itzen goizin, eta ezin naixo nulako ondo behitute bi altzie. Orduan, klaro que bi eredu daudela, bi eratain leikela prozesue, porque horire ostegunin jardun genduen hemen itzaiten, porque Zumasek egin berdun prozesu horrek Euskal Polizi lege badao, eta lege horrek zehazteu prozesuk nolakuk izen berdeben. Beraz, nahi dut pentsatzie, prozesu horrek eta lege hori bete egin berdebela, porque eske bestela inpugnau ingo xobe. Iruitzeza behintzet, iruitzezat, ez da gehi, igual gexegi aurratu naiz hori ezaten. Baina, bixekoin momentu honetan maigainin jartzie, Jose Joakinek esan duen bezala, arkautea juteko hilontan erabakitze deu, o ez dijue. Porque martxan dao prozesue, o martxan jartza dijuzte. Orduan, lehenetxi egin da, osteguneko batzordin esanun, bozketan jarri ingo gendula, irutze zitelako, beste hau, berandu etorri zaku. Hau, oindala hilebete, oindala bilebete lehenua etorri bazikun, beste zoze izango zen. Baina, iruitzezat, berandu etorri dela, plenue, ostegunin irizpenak zeudelako, eta notizisek, aztazken, eta ostegunin saltauzulako. Hoxe da, arrazoie. Denboran, Neretzat berandu da. Erabaki bat hartzeko, kudeaketa komendixo bat iruitzezatelako, lotu gabe Zumasekin ondo, guk onartzik zentzu handik ez daukelako. Jakin gabe, Zumasekin itzein gabe, eta nik ostirelin itzeinun alkatikin, baina nahi etzin garantizau, itzein gabe eta lotu gabe, espediente bat ezatelako iruitzen, hasi berdeunik udalak hartuteko erabaki batekin, esanez ez, Zumaiko kudeaketa gomendixu nahi deu. Etzako iritzen hori dana bidie, neri etzat iruitzen. Orduan, ostirelin ez nun sartu, banekin horrek ze ekarrikozun, bixekin auken, banekin, sartu ezkeo, ez hartu ezkeo, zetorreleik esan. Zozertako dauzket ardurak, eta nire ardunin arabera erabakinun ez sartzie. Orduan, ez da sartu, eta sartu ez danez, oin, gaizerrendan ez dao, eta kudeaketa gomendixo hori ez dao bozkatzeik. Eta nahi dut matizatzie, Jose Joakinek esan dunan arabera, kudeaketa gomendixo honek gehiengo zue berdu. Osea, gehiengo batekin ez du balixo. Eta, ikuste usten bezala, aurreatu du behorrek, faltazikun bozka bat, porque behatzi bozka berditeu, aldekuk, aurreatu du eukiko deula. Lehenengo puntu dago bakarrik esan nahi dut, gai ordenin ez hartzeko ahalmena daukezun bezala, dago baita denboria
tratau alizeteko eta erabakixe otsailin hartu alizeteko eta bidali alizeteko. Hori da zure eskudo eskumena baita. Borondate politiko kontu da, txosten juridikun babestu leikea, baina hemen ostirelein gai ordenin ez hartzie borondate politikun araberako hori borondate politiko kontu da. Eta soluzio bat emati ere bi aukeretatik zein izeleken bidaltzina, baita ere borondate kontu da. Orduan, horratik gindet eskaeria, maigainin ustie gaur, aztertu eta otsaileko dauden egunek aprobetxaiez, boskatzeana o ertetzeuna hori bialtzi. Bitu, otsailei gelditze zaizko 2 egun. Osteune eta ostirela abilek, bale? Eta Jose Joakinek esan duen bezala, Arkautek esan diu, o gudaketa gomendizue otsaileko plenun onartze deu, o Arkautea ez daukeu juteik. Beraz, gaur maigainin ustik, dauke nerabakixe, da Arkautea ez geha juten aurten, beraz, plaza hori ez genuke prozezun jarriko betetzeko, o bestela beste eredure jun berdeu. Bueno, hori da ostirelin balorauzana, eta nola balorauzan, Arkautekin jarraitzie leheneste gendula, horreatik, deialdixen, Arkauteku zartu inda, eta zuena ez da zartu. Erabaki bada, erabaki politiko bada, garbi-garbi. Bai. Garbi-garbi, bai? Ez dakit, beste zehoz ezateko, bai, Jose Joakin. Bai, aixea guk hemen maigainin daukeuna gaur da Arkauteko prozesua. Eta guke komentau izen dugu eta jungea idazkaritza esatea, bisek momentu batin geldiko gainuzke, geho, berriz retomatzeko zea, ze arazo zauren, ze problema ikuste zituen. Eta esan duna esan diu, idazkaritzane, oinez pasartzen, ez dala sartuko. Eta, behau lan bat egin debe, hor aurkesteko, eta, nik usteet, oin, horra aurkestie proposatzeu geuk, eta, beste plaza utz bate badaukeu, ondik merixuna, eta horrengo plaza hori, ez dakit, aurten bertan egueletatzia ongoa, eta plaza berri horri behire, ikusiko, jarraipena, engoixo, bai bati eta bai bestiei, eta orduan erabakixe hartzia ongoa, Zumaiko gomendixo horta olako zehozietie gugamen beste herri batzukin batute, guk horta jodeu, porque momentu ontamentze maigainin daukeu Arkauteko bagarri bestia, gaur arte, hemen bozkatzeko hoxe da bagarri azier. Gaur ez daukegu hemen beste egintzen. Baina gai ordenetik kanpo heldu alako. Obio. Hori, eta garantidanak inezatetanin, Zumaiko udalak bai ez daudu baita ere, prozesu hori ja hasiko ala martxan, eta Arkauteko ordezkari bat egongo ala baita ere prozesu guzti hori ikuskatzen, begiratzen, eta dana garanti eta legalki indala, Jose Bigatzo. Orduan, otsailin Arkauteko galduleke, baina Arkautekin lotura zuzena dauken prozesu bat emaleike Zumaiti baita, bidero laikena, beste gertukotasun hortatiken bideraute. Orduan, horretik esatet, aukera baudela bai Arkautekuei bide emateko eta bai Zumaikoi bide emateko benetan eztabaida bat irikitze baldin baita. Orduan, horretik izatet aukera gondigen baudela. Nere ustez aukerak ez daude. Gaina lehen astu intzat komentatzie. Tokiko gobernu batzordin, eta hori uste eta zier beste bilduteko bilera batin esan izula, tokiko gobernu batzordik otsailak 17 lan eskaintzie onartu zuen. Eta lan eskaintzik ez daukez ze ikusirik gero prozesu nola ikean. Orduan, lan eskaintzie da ezatie plaza hori utzik daola eta betetzeko asmu daukela. Orduan, horri zuek bai eskumatik ez du kondizionatzen gero Arkautekin egin berdan o gero Zumasekin egin berdan. Nahet esan, lan, ez nola esan dezun, borondatie tokiko gobernu batzordin aldeko bozki erakutsi zinotela, ez zatu haitzen barkau. Prozesua aurrea emateko borondatizkau dut. Nik izan dut, ez deula oztopoik ipini udaltzainen zaiteko. Kontrataixo bat prozesua martxan ipintzeko. Bai, nik ezatetena da, prozesua aurrea ematik, lan eskaintzie gauz bat dala. Gero, besti gelditzea, prozesu hori nola hasikoan beste fase bat da. Lan eskaintzi da gauze bat. Eta besti da gero hori nola kudeaukoan. Orduan, prozesu hau hasi egitea, lan eskaintzi asmo egin genuen, eta Arkautekuke oin esan diube deialdi xeitea dijustela, eta oin daukeula aukerie hor sartzeko. Orduan, bi gauze diferente die. Zumaikue,
Zuk esatezu garantisekin jungoala, ezke garantisekin junberkou. Da neuk esan den, lege badaola, eta derrior egon berdu, tribunalin egon berdu arkauteko batek, eta praktikeke arkauten egin berdie, nahet esan. Hori ez detela diskutitzen. Neri formak eta berandu iruitzezatela, nik ez dauket momentu hontan garantik, Zumasek gudeak eta komendixo hori guk onartzen badeu baietza zango juenik. Nik ez detitzen gai hortaz, eta idazkaritzake ez du itzen Zumaiko idazkaritzakin, o Zumaiko lan hau egin gauenakin, garantizauko juena, baietz, guk ez hartu leike deulaan. Ni bakik Getarisekin firmau dula, bueno, ez du firmau, baina onartu debela, bialdu dezuta. Ostra, otxailak bi ustet izentzala plenue aspetxixen, gai hau tratau zana. Ondoko herrixe zan. Osea, guk ez dixau eman garrantzirik, o enterau aginen nik gai zerren dielet, normalin intentatze letzie, aspetxixen ze tratau erdan eta zestan tratau er, baina nik ez nixo eman. Osea, ikusi bazen duten arkaute zauela tartin, eta agentik zeudela tartin, otxailak bitik, lehengo ostirelea, pasauen denborie, egixe da, gero danok, enterau gehala ja medixota saltau dunin. Baina otxailak bi plenoti pasauzun aspetxixek. Orduan, olako interesa baldimaz auken duten, denbori ere bazauen, zuek enteratzeko eta gauzek bestera batea lehenuotik eiteko. Naiz eta prensa, azte azkenin osteunin erten. Orduan, hola junda, erabaki politiko bat izentzan gai ordenan ez hartzie, eta gai ordenan sartute ez da honez, bosketa ez da jarriko. Bosketa jarrikoana da, hemen daun kudeaketa gomendixuek. Vale. Bai, esan. Gure irakurri nahiko nuke, lehenengo proposamena zen hori debatitzi, ikusi dut ez dagoela borondate politiko hortu, gure boskan orientaixua zertan oinarritzen irakurri dut. Bale, bai, esan. Bale. Guk gaur hemen zalo nahi dugu, eskotia da aukera ezin hobi galdu da, udaltzainen kontratazio beste eredua landu eta eztabaidatzeko, ontsi esan dut bezala. Azpeti Zumai eta Getarik udaltzaingo lanpostuak ateatzeko egin duten deialdi propiora, askoitea txikitzea aztertzea eskatu dugu. Pleno honetan, baina gertakari ikusita da bosketara zuen proposamena bakarrik eman da argi gelditu da ez duzuela hau aztertu ere egin nahi, eta arkauteko prozesuari jo eta eztabaida ekidi nahi duzuela. Esan dezu ez dugula beharrezko informazio guztia mahai gainean jarri eta horretarako txosten juridiko bat jarri duzu gaitzaki bezala. Ez naiz txosten juridikoa baloratzen hasiko, zuzena dela zalantzaik ez dut, baina bai izan nahi dut, falta zela, esan dezuen material guztia eskura gara izan duzuela gaur goizetik. Guk mahai gaine jarri duen proposamena, lantzeko borondate izan bazenute baita, ez litzateke inongo alazoik egongo, eta hemen eztabaidatuko genituzke aukera guztik. Eta erantzuk izunera hartuko genituzkela erabakizi. Argi heldu da ez daukezule inongo interesik, gai honetan beste ikuspuntu batzuk lantzeko, eta gure herrirakoen garrantzitsua den eta herritarrenganako ondorio zuzena dituen udaltzainen eredu eztabaida irikitzeko. Garbi dago ez dagoela gaiari heldu nahi eta eskualde mailan ireki den aukera lehio bat aztertzeko ere, borondateik ez dezur dela azaldu. Aukera galdu da, bestelako lan eskaintza publiko bati bide emateko, Euskaran landuko duna, herriaren ezagutza, gertutasuna eta komunitatearen zaintza baloratu eta erdiguna jartzen duen udaltzain eredu baten aldeko apustu egiteko aukera galdu da, zentzu hortan, eta askoitian herritarren gandik hurbil egongo diren udaltzainak nahi ditugu. Errealitatera egokituko direnak. Zinbesteko iruditzen zaigu, euskaraz komunikatzeko gaitasuna izatea, baita herriaren ezaugarriak eta kultura ezagutzea, herritarren eguneroko bizitzan parte hartzea, eta gatazka kudeatzeko tresna bezala, gertutasun hori. Hau gugandik oso hurbil egin dute, Azpeiti, Zumaia eta Getariak, eta lanpostu propioak atera dituzte. Guk lan eskaintza hauetara atxikitzeko, aukera aztertzeko eskatu dugu pleno honetan, baina argi gelditu da ez duzuela aztertu ere egin nahi. Herri batzuk hasi dira urratsak ematen, beste bide batzuk jorratzen, eta udalak eskumena dute, garbi heldu da bezala polizilegin, udalen eskumena da nolako ertzaina non nahi dugun aztertu eta erabakitzeko. Eskura ditugun baliabide guztiak erabili behar ditugu, gure eredu propioa garatu eta defendatzeko. Eta, gogoratu nahi dugu, EAJ gutxiengun gobernatzen honarren, gure iritziz lehengo jokamolde eta jarruteko modu ezberdinekin jarraitzen zutela. Eta hori izan da, gure boska ezezko izangoa prozedure daukionez, proposamen alternatibo bat aztertzeari ere bidea itxi dozutelako. Elkarrekin bide bat egingarria den aztertzeko ere ez duzutelako borondate politikoik agertu, eta hitzakitan babestu zaretelako gure proposamena bozkatu ere egin ez da.
Bueno, hori dena esan da, isilik ezin de geldiu. Porque idatziki ekarri dezu erantzune, nik ustet aurretik jardun deun, ez dakizen baden bora nahi gehan, baino esango nuke bada martzeula ordu erdi, gai honeatik itzeiten, o 20 minutu, eta ustet hor esan dituzun gauzek ez dile egisek. Baldakizu ustet akatzan nun da hon? Akatzan nun da hon? Proposau berrin kudeaketa gomendizue, proposamena izen baldimazan bakarriken, aztertzeko zumaiko prozezun juna leike deun, horitxi bakarrik, igual nehiku zan. Baina ez, zuzenin ekarri dezutena da, kudeaketa gomendizue nahi dezutela onartzie. Zuzenin hori ekarri dezue, bai. Zuek eindeko zarrerie da proposamen bat kudeaketa gomendizue zumasekin eiteko. Ez aztertzeko. Aztertzeko eskaeria. Bai, hori... Eta bigarrena, meigainen ipini duna da, gomendioek nola zein dien baita. Prozesu nola irikita. Nik ez dut ulertzen nola. Eta iruitzezat... Eta ostirelin goizin, ni zerbitzu juridikokin itzein nun, eta beharek esan zin bilera bat izan dela, eta ezin txala. Eta guardira arte nire okerrez bat ez bintzen, bileran egon zinen, orduan ez duen eoteko aukera ikeuki. Eta gero hon ginen. Bai, libra honitzen, hori da. Iguela, itxeen baden baita aukerak azterko halko zin, nola zeintzan, baino... Baleo eta balitz, ez dakize izango zan. Baino zuek proposamen bat ekarri dezue. Aukera lehio bat irikitzeanin, aprobetxatzean ez. Zuek ekarri dezue kudeaketa gomendizue zumasekin proposatze zute. Ez dezute aztertzeko proposatzen gai hori. Baizik eta zuzenin proposamena. Eta proposamenak akatsak zauzkelako ez nun sartu. Ikusten ulako proposamen bazala eta proposamen hori onartzik arrisku juridikuk eukileik ez ditulako. Hoxe, ez dezute ezan aztertzi nahi dezutela, baizik eta proposamena sartu dezuteia zuzenin. Bai, ikusi dokumentuk ze jartzeun. Eta ez aldeu debatiu. Debatiu deu, Beste proposamena. Nola, debatiu bakarra erabakikoa. Egon lehikezu talau ordu debatitzen eta bakarra erabaki. Bai, ez alako gai ordenan sartu. Hoxe ba. Bai. Berriz eberdin hauz. Egon, kendu hori. Lehen esan dut, eta bueno, iruitzezat esan dezula aleginik ez talain, bueno, nik ustet, nik eindetan esposizizun ikuste alegin eindetela, bai Zumaiko eta bai Aspetiko alkatikin ostirelin bertan itzein nula, eta asekin itzein ondoren hartu nula erabakixe, ez nula sartuko gai ordenan. Ezan eindet nire esposizizun. Orduan, Orduan ez ezan alegin eindezula? Eindet. Ez tezu aleginik, Bueno, bale, aztertzeko elegin eindet, ez dut ikusi, bueno, bale, ez dut ikusi etxeko morokue. Lehen etxidet, denboran gauden bezala gaudelako, arkautea juteku mantentzie. Orduan, bueno, beste inork ezer espaldimauk ezateko, bozketa jarriko dugu. Kudeaketa komendizio honen aldeko bozkak, kontra, abstentzioa, Unai, emaitza? Aldeko botoak 9, kontrako botoak 6, abstentzioak 2, beraz onartuta. Laugarrengo puntua pasatzegea. Laugarrengo puntu da, kalegarbiketa zerbitzuari dagokion kredituen judiziozz kanpoko aintzestapenaren onespena. Bueno, olako antzeko bat ekarri genuen bate, uste eta abenduko plenoa izentzala, eta, bueno, dakizuten bezala kalegarbiketa zerbitzue ja esleitute dao, ja esleipen dekretue einde dao, plenuko nartuzun, kontratue sinatzeko hor errekurtso bat jartzeko epie eman bertzan, epe hori eman da, ez da egon inungo rekursoik, eta bi erdeu azmueia kontratue sinatzeko, beraz, lengo urtine, enpresik eskaera bat eintzun, lehendik datorren kontratun prezisuna izala zerbitzue ematen, eta lengo urtin, lengo urteko fakturek aldatzie eskauzun, eta onartu inginon, eta, oin proposatze deuna da, urtarrile eta otsaileko faktureke, lengo urtin onartu ginon bezala, onartzie. Beraz, kudeaketa, beraz, hemen jartzeun
lege txostena eta txosten tekniku ere irizpenin dauzketzue, eta da onartzie, barkau, mila fakture daudelako hemen, txikengo. Bueno, irizpenin jarriko urtarri eta otsaileko fakturek onartzie eta BH-ei jakinaraztie. Vale, ez dakit bat ematek zoz esateko dauken, Janirez, Jose Joaquin? Bai, bueno, lizitazio honetan atzeapena inibilizeate, eta, bueno, martxun indarrin sartukoan lizitazio berrixe martxan jarri aurretik eta kontatu zaharra bukaute geho, hilabete batzu pasaudie, eta tarte hortan egin din lanak, hola ordaintzie, hola pagatzie tokatzezaku, eta baietz bozkango dula. Eskerrik asko, Jose Joaquin, Asier, bai? Bai, bueno, guk aurreko nazten egin ginen, eta, bueno, ja kontratu egin dugu, eta hori, bai izko eskako dela. Bale, eskerrik asko, Asier. Beraz, bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak? Bale, aho batez, onartuta. Bale, bosgarrena daukeu, alkatetzaren proposamena partaidetzako aurrekontuak 2025-2026 konpromiso politikoaren ingurukoa. Bueno, dakizuten bezala, datorren 2025-en berriz aurrekontu parte hartzaileek martxan jarriko jau, eta kasu hontan, prozesu hau martxan jarri aurretik, lehenengo alderdi danok gonbidaute izen geha, lanzaxo batzuk egitea, pixket prozesu hau nolakue izengoan geure danon artin adostasunez onartzeko. Eta, bueno, zea egin deu, prozesu hosek egin deu, eta adostasun bat lortu deu, eta adostasun hori inderra amateko plenoa dakarreu konpromiso politiko hori. Konpromiso politiko hontan jartzeuna da, 2025ko prozesu hau nolakue izengoan. Prozesun oinarrisekin bateke deula esateu, 2025en herritarrakin partaidetza prozesua ingoala eta aukerauteko proiektuk 2025, 2026 eta 2027 urtetan eingoiela. Hau da, legealdi hontan, agintaldi hontan, beste prozesuik eikie ez dugu aurre ikusten. 2025ko prozesu honek hazite gaudeia, lehenengo bilerakin, naiz eta oindik herritarran partaidetza ez du neskatzen, prozesuk, 9 hilabeteko prozesu bat izengoala aurre ikuste deu. Lanketa bat eingoa, lehenengo internoki pixket prozesue diseinatzen, ze hilabete bakoitzin ze lanketa ingoien. Gero, herritarrai proposamenek egiteko aukerie zabalduko zako be, esango deu bate ikaste txikin aparte beste lanketa bat ingoala, eta ikaste txiketak ere bate, 18 urteti berakuke behasen proposamenak egiteko aukerie eukiko bela. Berme batzorde bat herritarrakin hauzaz, hau da, sorteoz eindeko berme batzorde bat osatzien nahi deu, prozezun ingurun, prozesu ondo indala bermaukouna, herritar talde horrek, eta baite gexen bozkautekuk, herritarrak eindeko proposamenetatiken, behin mai teknikotik pasaute gero, behosen bideragarritasuneo ez, berme batzordik eukiko baite aukerie osek lehen ezten juteko. Eta, ontako 300.000 euroko partide bat konprometitzen gea jarriko deula gerakinetik, ikusiko deu, noiz jarriko jeun 300.000 euro hauek, segun ze proiektu ertetze ben, eta esan detan bezala, 25, 26 eta 27 nahi die egikaritzie aukeraute izeteien proiektuk, eta, segun noiz eingoien proiektuk, 2008ko gerakine, 25ko gerakine, o 2006 eta 2007ko aurrekontuk ibiliko jau, ikusiko jau. Proiektuk bi multzotan banaukau jau, batzuk txikisek izangoie eta beste batzuk proiektu haundisek izangoie. Eta, 50.000 euro jarriko jau, 18.000 euro baino txikisoko proiektuntzako, eta 250.000 euro jarriko jau, 18.000 eurotik gorako proiektuntzako. Alderdi politikoko ordezkasek, lan masen eginkizun hauek beteko jeula bate adostu indeu.
Herritarrak proposamenak egiteko epie zabaltzeko maietza edo ekainin zier jarriko deu. Lehen esan detan bezala, prozezun gidaritzako berme batzordea herritarrak osatzeko konpromisu hartze deu bate. Berme batzordin onartukotako jasotako proposamenak lehenesteko irizpidike jarri ingoteu. Eta berme batzorde hortan talde politikuk ez deu parte hartuko. Bale. Aurreko prozezun informazizun jarraipena ingoa, eta herritarra ere helaraziko zaie informazizue, nola dijun bai prozesue, eta baite, oindala lehen gurtin ingen un prozesu ere, oseke nola dijusten emango txeu. Esan detan bezala, lehen informazizue emateko helburukin udaltalde danoi aurkeztuko zaizkiu fase bakoitzin lotutako dokumentazizue, hori, azite gaude pixket. Proposamenan jarraipena iteko konpromisu hartze deu, eta, seieko maiztasunekin proposamenan egoerie eguneratu eta herritarran esku jarriko deu. Komunikazio indartu eta herritarrai alik eta baldintza egokienak bermatzi ere parte hartzeko salbaltzeko konpromisu hartze deu. Prozezun zehar desadostasunak eonezkeo oseke komunikauko txeu eta osek kudeatzeko borondatia adierazte deu. Pein prozesu bukautekun danan ebalaketa bat eingo deu eta hurrengo prozezun baldintzak zehazten zaxauko gea. Aurrekontu parte hartzaileek interes politikotik kanpo utzi eta etengabeko eta egonkortzeko konpromisu hartze deu, baldin eta prozesue positiboki balorau baldima. Eta parte hartzin aldeko kulture politikue sustatziko konpromisu hartze deu. Eta bate proiektun esekuzio fazin zailtasunek egongo balia, ezoiko erabaki batzuk hartu berko balitzeke, ordezkai politikuk bildu eta hauek modu bateratun landu eta hartuko iteu erabakisek eta herritarrak informauko iteu. Da pixket konpromiso horri bat, prozeso honi danok atxikitze gehala erakusteko. Ez dakit, zauz ezateko daukuzuten, baina nire? Aurrekontu parte hartzaileetako konpromiso politikoa funtsezkoa da prozesuak keinu simboliko zoietan gera ez daitezen, baizik eta gure herritarren bizitzan benetako eragin iraunkorra izan dezaten. Politikariok gure gain hartu behar dugu komunitateak hartutako erabakiak erantzuteko, lehenesteko eta gauzatzeko erantzukizuna. Gardentasuna, ekitatea eta kontuak ematea bermatuz. Beraz, konpromisoen alde bozkako da. Eskerrik asko, Janire, Jose Joaquin. Bai, herritarran parte hartzi sustatzi da agintaldi ontako gure helburu garrantzitsuenetakoa. Alderdi danon konpromisu ere ezinbesteko dela esango genuke. Eta, herrisei aldan erabakigarriatzen geixena emati nahiko genuke, hortako espazio aproposak sortuz. Hau danon hartin gauzatzie lortze den. Eskerrik asko, Jose Joaquin. Asier? Aurrekontu parte hartzaile ingurun, esan, lan handixe indala, danon hartin. Aurrekontu parte hartzaile gaiek eta baldintza egokietan eman daitezen, hor dago bideo errexea, eta, esperientzi berri bat izangoa, eta aurtekateak otxeun lexizuk izan daitzela mejoratzeko, eta lehen esan duen zela kultura politiko berri bat sustatzen juteko. Gaurko eukideun eztabaida eta ikusite borondate politikun araberako, esan gai gutxi zalantza sortu digula, kasu honetan, baina, gu bintzat jarraipen zorrotza eta intentzio honenak ingo dula, aurrea mandaxen, bestetik esan herritarran parte hartze sustatzea gure nortasunetako ikurba dela baita, eta herritarra hitze emati beti da neza berazgarrixe, gure ilusizioz hartze dula prozesu hau, eta izku bozkako du. Eskerrik asko, Asier. Bozketa jarriko dugu. Aldeko bozkak? Hau batez, onartua. Seigarrengo puntue, EAJ-PNV udaltaldeak aurkeztutako mozioa Mendebaldeko Saharako herriaren eskubide legitimoen defentsaren ingurukoak. Hau esango deu, zarrerie emantzisola eta laili elkartiek mozio hau plenun tratauzasen, eta gure taldiek babesa eman diso eta pleno honta tratatzeko ekarri deu, eta bertako kidik konbidau genitun behori irakurtzeko. Beraz, Leire, nahi dezunin? Mendebaldeko Saharako herriaren eskubide legitimoen Mikel Arruabarrena, EAJ-PNV,
Amankai Bilalba, EH Bildu eta Jon Hernández, Sumar, Eusko Legebiltzarreko Berdintasun eta Garapenerako Lankidetza Batzordeko kideak, Euskal Fondoaren ordezkariekin batera, Marokok okupatutako Mendebaldeko Saharara joan ziren urtarrila amaiera. Eusko Legebiltzarreko ordezkaritza honek Euskal Fondoarekin egindako bidaiaren helburuak ziren, batetik, Saharar herriaren autodeterminazio eskubidea aldarrikatzea eta giza eskubideen etengabeko urraketak salatzea, eta bestetik, Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak, Europar Batasunaren eta Marokoren artean sinatutako merkataritza akordioak legez kanpokotzat jotzen dituen epaia ospatzea, alderdiei epai hori osorik bete dezaten eskatuz. Marokoko gobernuak ordea, beste behin, lurralde okupatuetarako bisita eragotzi du, eta ez die hegazkinetik jaisten utzi. Legebiltzarreko ordezkaritzako kideak, isofakto eta inolako azalpenik gabe bueltan bidali dituzte. Marokoren jarrera honek beste behin argi erakusten du ez dutela okupazioaren eta etengabeko giza eskubideen urraketaren lekukotzarik nahi. Marokok hau egiten badu legebiltzarreko ordezkaritzarekin, zer ez du egingo lurralde okupatuetan bizi diren sahararrekin? Eremu okupatuetan sahararrek urteak daramatzate jazarpenari, desagertze behartuei eta espetxeratzeari aurre egiten. Guztia beren herriak autodeterminaziorako duen eskubide legitimo aldarrikatzeagatik. Beren borroka bizirik mantentzeagatik ordaintzen duten prezioa da. Beraz, gertaera horien aurrean, elkartasuna eta babesa adierazten diogu Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoari eta Fronte Polisarioari, Marokoko erregimenak Mendebaldeko Saharan giza eskubideen urraketak ikusarazteko edozein saiakera sistematikoki isilaraztea bilatzen dutela salatu nahi dugu, Nazio Batuen Batzar Nagusiari eskatzen diogu bere gain har dezala dagokion erantzukizuna eta ondorioz aplika ditzala Saharar herriaren subiranotasunaren aldeko eta Marokoko erregimenak Saharar biztanleria zibilari egindako giza eskubideen urraketa sistematikoa salatzeko onartu dituen ebazpenak. Eta azkenik, Espainiako gobernuari, Mendebaldeko Sahara de jure administratzen duen potentzia gisa duen erantzukizuna bere gain har dezala exigitzen diogu, eta horren arabera joka dezala, autodeterminazio erreferendumaren antolaketan eta Saharako biztanleria zibilaren babesean parte aktiboa izanez. Hitz emango Bueno, guk esan mozio honen kontra bozkatuko dula. Gure babesa Nazio Batuen erakundearen ebazpenei, Saharar herritarren autodeterminazio eskubidea onartzen bai dute, Saharar herriaren giza eskubideak zorrotz errespetatu, Nazio Batuen erakundearen figura indartzea, gatazkari irtenbide iraunkorra ematea, enpresek baliabide naturalak ez salbuestea, lankidetzari eta laguntza humanitarioaren baliabide gehiago ematea, errespetatzen eta onartzen ditugu. Baina ekuazioan Maroko alde batera uztea eskatzen dugu, hor sortzen baita gatazka. Beraz, esan bezala, guk mozio honek hau ezin dugu babestu eta aurka bozkatuko du. Eskerrik asko Janire, Jose Joaquin. Honezkio gure taldi mozio eta adierazpenen aurrin dauke jarri ezaguna egingo zatzute, eta baki uste ez dakigula, txakula inuntik inoa eraginkorra iruditzen, ez bat eta ez besti ez mozio eta ez adierazpena, eta mozio eta adierazpenen aurrin ez bozkatzen jarraituko dula, eta honelako kontutan berriz, beti bezala laneako eta herritarrakin egingo din beste ekintzetako gure prestutasuna azaldu. Eskerrik asko Jose Joaquin, Asier. Saharan aldeako ekimen ezberdinen barrun, mozio hau guk ez genuen inongo arazio elkarrekin aurkezteko. Esan azpimarrau horrek ez duela gure konpromiso politiko instituzional dauko, Sahara herriakiko. Errepaso bat inez, 81an emantzan duela 84 urte sinatu ziren bako akordioak. 2008an Marokoko gobernuak bake akordio hori hautsi eintzun, gergerateko mugan sartu zanin, Frente Polisarioaren kontrolpin dauden lurralde liberatutan sartu zan, eta gerra deklarazio berriz abiau zan, eta oin momentu honetan deklaro gabeko gerra, intentsitate basuko gerra batin daude. Intentsitate basukua izangoa Marokontzako, porque errepresio hori pairatzen duen antzako beti da gerra gogorra. Azken hilabeteetan mozio hau sartu zanetiken, ez da bakarrik Eusko Legebiltzarreko
parlamentaixuek espulsauek izan dila bakarrik, baita Nafar kazetari bat eta beste Madrileko youtuber bat espulsauek izan dira, eta lehengo gaztien baita eurodiputauen ordezkaritza bate espulsauek izan dira. Marrukozen jokabide salatu nahi dugu, baina beste alde batetik esan Espainiar gobernuke bere ardurak dituela, ardura historiko dituela eta hori azpimarratu nahi dugu. Komentau, Afrikan 20. mendetan bukaeran emantzin deskolonizazio prozesuen artin azkena dela Saharakua, beraz beharrezko dela deskolonizazio prozesu hori biderau eta Saharak bere etorkizun erabaki alizetia, eta hortako nazio batuetan sortu zen Minursoren eskutik autodeterminazio eskubidea gauzatzeko epiek lehenengo 2 urtetan ipini ziren eta 49 urte pasau dira. Orduan, Saharabia gondiken basamortu jarraitze beha, eta zentzu hortan alderdi sozialistai zuzentzen naiz, 40 urten ostean Pedro Sánchezek oindala 3 urte autodeterminazioa gaitzetzi eta autonomi proposamena luzatuz, Marrukozen mesedetan jarri zen eta Saharabiarrei bizkarra emantzien. Eta esatien Marrukoz ez dela power ekuazio ontatik gatazka konpontzeko modu bakarra autonomixean oinarritute dalako, oso gorra irutzezat. Oso gorra irutzezat, Espainia dauzken ardura historikukin Saharakiko. Eta bestetiken, ez detu lertzen, konpromiso politikua aurreko puntun onartzeko presaudeta, eta aldiz, mozio edo adierazpena jartze baldin mau ez. Eta hemen dauden puntu hauek ez di konpromiso politiko baita, ez dakit, harrituten horre baita. Baina esan, gure gozka bintze bai esku izango ala. Eskerrik asko, Mari Jose. Bai, guk honekin bat eiteu, Leirek irakurri duen mozio horrekin, eskubide legitimoen defensaren ingurukoa da, geuk aurkeztu deu, eta esatie alde boskako deula. Ez dakit, batek itzen aldun hartzia, ez? Bale, orduan, bosketan jarriko deu. Aldeko bozkak? Kontra? Abstentzioik ez dago, Unai emaitza? Aldeko botoak EAJ eta EH Bildu. Kontrako botoak Askoidiabai eta PS, beraz onartuta. Eskerrik asko, Unai. 7. puntun sartzegea, martxoak 8. adierazpenak, EAJ, PNV eta PS Euskadiko Ezkerra udal taldeek aurkeztutakoa eta EH Bildu udal taldeak aurkeztutakoa. Borondate politiko ezkaudiezu 3. puntun hasier. Borondate politiko gutxi erakutsi deula esan diezu 3. puntuen. Banikoin berdina atxakako izut puntu hontan. Tristi iruitzezat, martxoak 8. adierazpena udal hontan gai ez izetie aho batez onartzeko. Oso zaila da, aho batez onartzie, Azkoitia baik aurreko puntun adierazidun bezala, mozixo eta adierazpen danan kontra bozkatze zutelako. Baina ustet, guk otsailak 7 eudelek aho batez onartuteko adierazpena lehenuo erantzun baldimazikon, igual beste udaletxe batzutan bezalaxe, guke igual beste 3 alderdixok aho batez onartzeko morun izango ginekela. Badakiu, badaudela udaletxiek, EH Bilduk zuek aurkeztu dezuten antzeko, oso antzeko mozixue aurkeztu deben udaletxiek eondie, zioak berdinek esango nituzke dila, eskutan dauketena bintzetala da, eta konpromisuek herrire egokitekuk die. EAJak herri hartan eudelekue babestezun, eta gai izen die herri hartan erdibideko bat eiteko. Esan detan bezala, otsailak 7 bidali zitzaizuen emailez, Mari Josek bialdu zizuten 3 alderdixoi, guk martxoak 8 babeste gendula herrire pixkete egokitute, konpromisuk herrire pixkete egokitute. Lehengo aztin, gogorazpen beste mezua bialdu zan, jakiteko, zehoz ezateko baltzauken duten horren ingurun, badakit janirek ados zauela esantzula, badakit Jose Joakinek hitzez esantzula, guk ez dina hau erantzun beti kontra gaudela, beti esan deulako, baina zuen berririk ostirele arte ez genuen euki. Pleno deialdiko eune arte. Eta ze mozixo sartu dezuten, behin registru eman da gero jakin izen gendun. Ostirelin eguardiko ordu bisetan.
Eta plenoako sartu egin da. Sartu, ez nahi banun ez nun sartuko, porque horiren ere eskubena zan, baina hau sartu egin dut. Eta benetan, enterau naiz beste herrixetan nola jundin, eta inkluso saxakera bat eta idatzik ere baduket erdibideko bat. Baina egixe da, gai ordenan sartzeke zauelako, juridikoki etzan ikusten egokixe zanik, eta ez deuz hartu. Baina zuek ez deuzte erakutsi bateratzeko bate borondate politikoik. Otsailak 7 bialdu eta lehengo ostirelin etzenuten erantzun zenutena izentzan guk gurie sartuko deu zaintzan ingurun nahi deuta. Orduan, zueke nahi izen bazen duten batea hain zehoze, lehenuo moitzie eukileik ezenuten. Denborie eman geniuzten, baino ez deuztein. Orduan, ez talako behin, bi adierazpen dauzkeu, beraz, lehen bi adierazpenak irakurriko txeu, eta gero bisek bozketa jarriko txeu. Bai. Bueno, lehenengo eskerrak eman merko orduan, sartu indezutelako ostiralien mozizua, hori borondate politiko zentzu hortan eragutze dezute. Guk ez dugu esan zein hori taixi zegoen gure bozka. Orduan, gure borondate politikoa hausitan ez jarri, ez dakizu nire hondik zein zegoen gure bozkia. Izelaik batera garrisek, eta izelaizke bi mozizo bere iztute trato leizkenak, eta hartu leizken erabakizekin. Orduan, borondate politikue guri ez dala egon, ez esan, kasu eta. Ezatet, borondate politikue plenoako bakarra ekarri leike gendulako, eta ez bi, ekarri diteun bezala. Porque etzatelako iruitzen, bisek bozketan jarrita, igual bisek ertengo be, igual bai, baina bueno, ez dakit, segurazki ez. Beraz, Janire zoz ezateko, bai. Bai, nik esan EAJak da PSek aurkeztu dugun adierazpena alderde guztiek adostuteko da udeleko batzordien. Eta PSren udaltaldetik ez dugu lertzen bilduk beste proposamen bat aurkeztea jakinda udelene aldeko bozka emantze bela. Guztu txarreko iruditze zaigu beste adierazpen bat eta azken orduan aurkeztea hain gai serio batekin zatiketa politikoa sortzen saiatzeko. Naiz eta alderdi guztiak ados egon eudelekokin. Behin hori esan da, bisek irakurriko txeu, bale? Orduan, lehenengo EAJak eta PSek aurkeztutakue, mertxe? Bale. Dana ez deu irakurriko, lagurpen bat irakurriko deu zioena, eta gero konpromisuk bailetuko txeu danak, bale? Beijingo adierazpenaren eta ekintza plataformaren 30 urteurrena 3 hamarkada berdintasunaren bidean. Gaur, 2008ko martxoaren 8 emakume nazioarteko eguna dela eta Beijingo adierazpena eta ekintza plataforma adopzioaren 30 urteurreneko ospakizunarekin bat egin nahi dugu. 1985ean Beijingen egin zen emakumeari buruzko 4. mundu konferentzian adostutako akordioek genero berdintasuna, emakume eta neska guztien ahalduntzea eta giza eskubideak gauzatzeko munduko ibilbide horria abian jarri zuten. Euskal Udalek genero berdintasunaren lorpena bizkortzeko mundu mugimenduarekin bat egin dute. Emakumeen eta nesken ahalduntzearen eta emakumeen eskubideen defentsaren aldeko apustua eginez. Tokiko eremutik arlo kritiko globaletan aurrena egiten laguntzeko. Udalak ondoreko konpromisoak hartuko ditu. Sustapen egiturak baliabide eta langileen nahikoz hornitzea, berdintasunerako eta indarkeria matxistaren aurkako borrokari buruzko politikak garatzeko, eta ahal den neurrian berdintasunerako politika publikoen kalitate estandarretara egokitzeko. Emakumeen elkartegintza eta elkarte feministak sustatzea, horien bidez berdintasun politika publikoetan emakumeak solaskideak izan daitezen eta eragin dezaten. Tokiko gobernuetan emakumeek eta gizonek berdintasunez parte hartzeko eta egiteko errazten dituzten baldintzak sortzeko akordioak hartzea.
Tokiko arreta eta koordinazio protokoloak eguneratzea, emakumeen aurkako indarkeria matxistaren biktimak eta bizirauleak onbideratzeko. Herritarren artean indarkeria matxistari aurre egiteko programak garatzea, gizonak eta mutikoak bereiziki mugiaraziz. Ikuspegi feministatik egungo zaintza ereduak eraldatzeko, tokiko prozesuak sustatzea. Berdintasunaren eta indarkeria matxistaren aurkako borrokari buruzko tokiko ekintza planetan jasotako agenda feministaren gaineko kontuak ematea aldian. Eskerrik asko nire, lehena irakurri deu eta oin biharrena irakurriko deu. Ainara, zuk irakurriko zu? Ez? No, bale. Martxoaren 8an emakumeon egunean, orain arte lortutako aspatzeko egunetik haratago, onaino iristeko borroka egin duen mugimendu feminista eta norbanakoen lana aitortzeko eta aurrera begirako erronkak mahai gaineratzeko eguna da. Ezinbestekoa da eskubideen aldeko borrokan, mugimenduaren antolakuntzak eta interpelazioetatik jendarte guztia inplikatzeko izan duen eraginaz mintzatzea. Zentzu horretan, Azkoitiko udalari dagokion ardura hartzetik aurkezten dugu adierazpen hau. Bizitzari baldintza duin eta justuetan eustearen aldeko apustua egiteko unea da. Horrek begirada feminista eskatzen du erakundetatik bultzatzen ditugun politika guztietan. Genero desberdintasun estrukturalen gorakada errealitate ukaezina da. Emakumeek beren gain hartzen jarraitzen dute zaintzen karga gehiena, ordaindua eta ordaindu gabea. Eta azken honek gainera prekarizazio norabidea nabarmen hartu du. Krisi egoera honi egoki erantzungo dioten erantzun integralak premiazkoak dira, esparru eta maila guztietan, globaletik tokikoraino eta alderantziz. Euskal Herrian gure eskumen esparru mugatuan argi daukagu gure lurraldeetan gure bizitzaren burujabe ez garen bitartean ezin izango ditugula beharrezko aldaketa guztiak bultzatu. Hala ere, badaude aukerak bide honi marrazten joateko, sisteman pitzadurak irakitzeko, eta hain zuzen ere tokikoa da eremu egokiena. Horretarako erakundeak koordinatu behar dira, eta bideak ireki herritarrak erabaki publikoetan benetan eta eraginkortasunaz parte har dezaten. Batez ere, emakume talde anitzek eta mugimendu feministak. Behar bezala aurre egin behar diogu daukagun erantzukizun publiko handiari, eta hori premisa feministatetik egin behar da. Artikulazioa da parte hartza bultzatuz, plan eta programa eraldatzaileak eginez, larrialdei arreta emanez eta behar diren baliabide guztiak ahalbidetuz. Egoera honen kontziente izan behar dugu eta horri erantzungo dioten politika publikoak emakumeek boteretzea ere eraman beharko lukete. Horretarako ezinbestekoa da gobernantza feminista aurrera eramatea. Gobernantza feminista berdintasun politiketan historikoki kokatuta izan behar da. Berdintasun planen zurtoinetako bat bezala eta honi gobernu ona esan zaio. Egiteko moduei egiten denari baino gehiago begiratzen datza. Demokratizazio prozesu bat da oro har. Lehentasunak definitzeko beste begirada bat. Jarduteko eta lan egiteko prozeduretan aldaketa. Gobernantza feministari buruz ari garenean, lidergo transformatzaile bati buruz ari gara. Eta beharrezkoa da, ikuspegi feminista txertatzea aurrera eman nahi dugun prozesu subiranistan. Berdintasun politikek azken urteetan oinarrizko sistema bat sortu dute, baliabide eta planez josia. Ezinbestekoak izan dira hainbat bide zabaltzeko, eta hauen garapenean oraindik bidea daukagu egiteko. Nabarmentzekoa da, indar ultrakontserbadoreek hauen kontra abiatu duten gurutza da, eta argi dugu horien defentsan eta sustapenean egongo garela instituzio bezala. Baina handik haragoko politika behar ditugula esan nahi dugu gaurkoan. Zeharle errotasun erradikal bat martxan jarri behar dugu. Hau da, estruktura estankoak apurtu behar ditugu, eta zail ezberdinen artean proiektu konparatuak eraiki eta kudeatu behar ditugu. Honi politika feminista deritzugu. Emakumeen gaiak eskinatik atera eta unibertsal bilakatzera jo nahi dugu. Zaintzaz, ekonomiaz, hirigintzaz eta indarkeria matxistaz, guztiaz, ikuspegi feministatik aritu nahi dugu. Behar izan nabarmen eta erronka handi hauen aurrean, gure herriak dinamika eraldatzaile eta partekatu bat abiatu du erakundeetatik ahalegin eta konpromiso hori aitortuz, proposamenak eta aldarrikapena jasoz, eta topaketa eta elkarrizketa guneak bultzatu eta indartuz. Horregatik guztiagatik, Azkoitiko udalak honako hau erabaki du.
Berdintasun kontseilua sortzeko aukera aztertu, gobernantza eredu parte hartzaile eta demokratiko bat garatzeko asmoz. Mugimendu feministarekin batera, zaintzen aldeko herri akordioarekin bat egin eta landutako puntuak espazio partekatuetan aurrera eramatean. Berdintasun zein barne planen bidez, gobernantza ereduaren inguruan lan egitea eta emakumeen boteretzea sustatzeko bideak ezartzen jarraitzea. Zaintza oinarri duten herri ekimen komunitarioak babestu eta bultzatzea. Euskal Herriko mugimendu feministak herrian bultzatuko duen dinamikarekin bat egitea eta martxoaren 8ko deialdiak babestea herritarrei bertaratzeko deia eginez. Mugimendu feministak bidezko eta berdintasunezko gizartea lortzeko egindako eta egiten duen ekarpena eta lana aitortzea. Eskerrik asko, Nagore Itziar eta Ainara, ezagik batematek hitze hartzen nahi aldun? Bai, Jose Joaquin? Bai, guk mozixo eta adierazpen aurrin gure deseskue aurreatzi beste ez. Ezkerrik asko, zuek zauz ezateko? Bai, esan, PNUek eta PSek aurkeztuteko adierazpena, eudeletiken hau batez etorritekue, bai hori eta bai geuk irakurri deun adierazpena, bisek, bai etzagoteko deula. Bueno, guk adierazi iruditzezakula adierazpen, martxoak 8ko adierazpen bat egokixe dela, poste naizela behintzet esan deustena aurratu dezutela eudelen adierazpenai baiezko izango iso zutela, beraz, hiru alderdixen bozkie eukikou, guk esan zuenai kontra bozkauko isoula. Zaizko iruditzen formak, iruditzezaku guzaxatzea behintzet mozixuk aldan neurrixen bateinde plenoa ekartzen, eta etzako aukeraik eman kasu hontan bateinde plenoa ekarri alizeteko. Orduan, guk kontra bozkauko isoula. Bai, Asier? Saharako mozixue oindala hilebetetik entzegoela baita megeni eta ez dezutela ez da ere proposau alkarrekin presentatzea ere. Orduan, formata zeuek etxeatu oso egoki ibili. Orduan, borondate politiko kontu. Bale, hori bilerane komentauen duen, egin du nien, darali elkartikin bilera bat egin duen, gonbidapena jaso deulako Saharako konpamentuta juteko, eta gonbidapen hori eskue hartu, luzau diuelako eta hartu indeulako, eta Azkoitiko udaletxeko representazio bat berta juteku gehalako, eta bertan esan gendun sartzeko ginela. Egixe da, igual, ostirelin bertan deitu ez genizuelain, baina ordureko igual ja sartute geneukela. Eta bai esan, kasu hontan, mozixo hori elkarte batek sartuteko mozixo bat dala. Guk hori ez deu ikuturein sartu zeben bezalaxe sartu deu. Kasu hontan hau zuek idatzi dezue. Ez da berdine, nahet esan, iruditzezat, zeuek bat sartu, eta, normalin behintzet, oinarte, zaxau izen geha, alderdi politiko batek aurkeztu berbaldi mau, ez beste kanpoko elkarte batek, alderdi politiko batek sartu berbaldi mau, lortzen, akordixo bat lortzen zaxau ingea. Zuek aukereike ez dezute eman. Orduan, gure posturi erakutzi deu, zuek zuenare erakutzi dezue, eta graute geldikoa gaina. Orduan, bozketa jarriko deu. Lehengo jarriko deu EAJak eta PSek aurkeztutekue, aldeko bozkak, kontra, emaitza unai? Aldeko botoak EAJ, EH Bildu eta PSE, eta kontrako botoak Azkoitia bai, beraz, onartuta. Eta hori jarriko deu EH Bildu udaltaldik aurkeztutekue. Aldeko bozkak, kontra, abstentzioik ez dao, unai emaitza? Aldeko botoak EH Bildu, kontrako botoak EAJ, Azkoitia bai eta PSE, beraz, ez da onartzen EH Bilduk aurkeztutako mozioa. Ezkarrek asko unai. 8. puntua pasatzegea, behinbetiko onezpenen berri ematea, eta hemen daukeuna da, behinbetiko onezpenen berri ematea, 2024ko urriaren 30ean, udalbatzak onartuta eta alegaziorik egonez denez, behinbetiko onartua, Azkoitian hileta edo omenaldi zibilak arautzeko ordenantza. Eta baite, 2024ko azaroaren 27ean, udalbatzak onartuta eta alegaziorik egonez denez, behin betiko onartuta Azkoitiko udaleko kirolarloko dirulaguntzen berariazko oinarrien aldaketa. 9. puntue, aurrekontuari buruzko informazioa, hilero bezala bialdu satzute, eta beti esate deun bezala, edozein zalantza edo duda baldin mauzkezue,
bai gobernu taldie eta baite kontu hartzaietza, emateko, esplikazioak emateko zuen disposizioa daudela. Eta azkeneko puntue galde erreguak, ez daki bat ematek zoze dauken, bai Jose Joaquin? Bai, guk biharren gau urbanu lizitazioen kontratazio maxe, eta PC Euskadiko Ezkerrak zarrera baten bitartez eta komunikabidetan gure herritarrak diskriminaute zaurela irakurri genuen, eta 2008ko urtengo urtarria goiko tokiko gobernu batzordin gaxe aipauzan, eta aztertzekotan geldi ginen. PC Euskadiko Ezkerrak otsailin lauin egin zituen azalpen hauek, baina ondoren ez du berri gexo jaso, eta ez dakik gaixe nola da nola da jakin nahi genduke, eta ez dakit beste movimentuiko egin dezuen, mozio bate sartuko zen dutela esan zen duten, eta ez dakigu, pleno hau bukatzea dago, eta hemen ez dezue beste gizarre komentau, eta hoxe galdetzi nahi genduke. Bai, Janire? Bai, nik esan, oindala egun batzuk, ez da hit lehen guaztin, oindala bi azte hola, anakin gaxe komentau nula, eta anak komentau zila kontu hartzaietan, unairekin komentatzeko zaukela pendiente, orduan. Bai, nik esangot beak sarrera bat eintzula, eta sarrera hori izan teorismo zizue, eta lehen esan detan bezala plenoa ekartzeko eskumena niri da, eta ez ziten iruditu gaxe aztertu gabe plenoa ekartzeko aukera izagonik. Teknikasekin da, gainetik pixket lantzen eongea, eta amateunez guk araudi bat badauke deu urbanuen ingurun. Eta orduan, klaro, erabaki hori araudi horren kontrakue izen leike. Beraz, momentuz aztertzekotan daukeu gaxe, eta gaxe aztertze deunien, ikusiko deu, mozio bezala ekarri zartu ingo aldeun, ala bertan bera utziko deun, oze erabaki hartu leike deun. Behin baino gesotan esan dut, eta berriz aurreatukot, urbanu lizitaziokin batea, badala baite denbora bat, urbanu ere mugin sartzi ere aztertzen nahi gehala. Orduan, mugin sartuko baginek ere, ja automatikoki hori etorri ingolitzeke, eta ez dut uste erabaki bate hartzi eukiko deunik araudixen kontradijuna, araudixe aldauerko genduke, orduan araudixe aldatzik badaki uste, zelan emateun, beraz, ondik aztertzeko dago, hori teknikoki eta juridikoki zein berko deun, eta hoxe trasladun nixon janirei, eta horratiken plenonta ez dut gai ordenan sartu. Ez dakit, beste zerbait? Ez, bale, bau esan da, gaurkue, 7 eta 8 dinien, bukatutzat emate dugu.